Errenterian ospatzen da urtero maiatzean musikaste, euskal musikaren astea. Musika garaikidea, antzinakoa, ganberakoa, antzestua, koruak eta abar entzun alizaten da irauten duen aste oso horretan zehar. 1973-tik diardu musikasteek Euskal Herriko musika, musikagileak, interpreteak eta herri musikaren adierazpenak balioan ipintzen. Aurten bi proposamen desberdinetan izan gara gu. Lena, antzinako musikari zuzendutako emanaldia. Ensemble diatesaron taldearen eskutik, 1512 Nafarroako konkistaren testu inguruan, gorteetan, kapera realetan, hiribilduetan, eliza eta katedraletan eta artisau eta erromesen artean abestu eta musikatzen ziren doinuak entzun ditugu. Denboran atzera egin dugu bapatean eta geure burua 16. Mendeko jendartean imaginatu dugu. Ensemble diatesaron taldea musika historikoa lantzeko asmoarekin sortu zen. 16. Mendetik 18. Mendera arteko musikan espezializatutako musikariak dira, eta ez ezaguna den edo gure ondareko parte den errepertorioa berreskuratzeko interesa dute. Taldeko arima dira Juan Vega eta Elena Martinez de Murgia. Eurekin izan gara. Hainbat arlotan askatasuna ematen du aintzinako musikak. Esate baterako, gauza simple bat esateagatik, gauza bat errepikatzen da, eta normalean ez da inoiz berdin errepikatzen. Sartzen dira adorno batzuk, zergatik, entzuleak ja entzun du, berdin jotzen badezu, berak badaki zer joko duen. Espezializatuta gaude pixkat musika historikan, baina ez zaigu gustatzen historika esatea, zeren badirudi aspergarria dala edo museoko zerbait. Eta asko gustatzen zaigu den hori, zeren oso musika, osea, libertade asko ematen dizun musika da. Ez dago dana idatzia. Orduan asko improvisatzen zan epoka hortan, eta gero lotura asko dauka folkloreakin ere bai. Orduan da oso musika direktoa. Osea, ez du ezer ikusi nahi musika klasikoakin, ez? Ez da akademikoa. Orduan formazioak pixkan nahi dituzun bezala egin dezakezu, instrumentazioak, improvisazioak, eta hori asko gustatzen zaigu. Programa hontan, bueno, da fetxa historiko bat, ez? Nafarroko, bueno, lehenengo errege katolikoak lehenengo ez dakit nola esaten den atake edo konkista egin zion, bueno, Nafarroari, ez? Eta horregatik deitzen diogu lan kruzijada edo nola esaten da, bidegurutzea. Zeren, bueno, hor hasi zen como el principio del fin pixkat, ez? Nafarroari dagokionez. Saltzen ditugu Cancionero Musical de Palacion, da de los Reyes Católicos epoka hortakoa, euskerako tekstua daukaten abestiak, porque badago da euskera arkaikoa eta batzutan ulertzen da, beste batzutan ez. Gero dago ere beste abesti bat, Une Muse de Bizkaia, da abesti frantsesa, amodioko abestia. Baina nordun da mutil frantses bat bidetik dijoa eta neska bat aurkitzen du. Neska hori da bizkaitarra, bizkaien. Bueno, zala euskera, bueno, generiko para basko, no? Eta neskak euskeraz bukaeran esaten dio zoaz, zoaz ordonarekin. Edo ordu onarekin, no? Bete buena hora, edo lago zerbait. Bueno, orduan da ez dakit, nahiko berezia iruditzen zaigu abesti frantses batean euskerako hitzak egotea, ez?
Juantxo Bega da gure flautista, txistularia ere bai, eta bueno, nik biola de gamba Toulousen ikasi nuen, eta orain dela urte asko jotzen detela, eta gogoa genekagun ba, zerbait egiteko. Orduan hasi ginean ba, gauzak programak egiten, eta lehenengo gauza hola pixkat berezia egin genuen hemen, musikasten, 2005ean Lebazke deitzen zen espektakulo bat dantzarekin. Eta, bueno, hortikan disko bat egin genuen, eta bueno, oso politatera zen, eta bueno, ba, kontzertu asko ematen ditugu. Juantxo Bega da txistularia, eta txirula, bueno, moko txirula jotzen du. Ni Elena Biola de Gamba jotzen dut. Mercedes Hernández abeslaria da, sopranoa da, bera galizikoa da, Santiagon bizi da. Eta espezializatuta dago ba, antzillako musika egiten, eta abestu egin du ba, ez dakit, jende guziekin, Jordi Zabalekin, Suizan ikasi zuen eta asko lan egiten duan, ere bai. Eta gero Rafael Bonavita da bihuela jotzen duena, eta baita ere, bueno, orain dela urte asko ia gurekin jotzen dula, eta bera Uruguaioa da. Suizan ikasi zuen eta bueno, ni Mercedes Toulousen ezagutu nuen eta Rafael eta bera ezagutzen zian Basileatikan, así que bueno, kontaktua egin dugu eta nola orain arte formazioa normalean egiten dugu biolinakin, Maite Larburu jotzen du da Hernanikoa, baina Amsterdamen bizi da orain. Perkusioa, gitarra, bueno, Rafak jotzen du bihuela, laud, tiorba, osea, cuerda pulsada deitzen dan, instrumento asko. Segun ze programa dan, ba, bat aukeratzen du. Mokodun flautak jotzen ditut, alegia, bueno, haizea hemendik sartu eta bisel delako hontan, hemen sortzen da sonidoa. Gero batzuk dauzkate zulo gehiago, beste batzuk gutxiago, txistua bezala, baina gauza bera da, azkenik haizea hemendik sartu eta hemen sonidua. Eta gero, segun noizkoak diran, ba, daukate ez dakit, ezberdinak dira. Niretzat da oso musikari honekin jotzeko aukera ematen dit. Eta gero, ba, Elenak esan duena, ez? Nahiko musika kreatiboa dala esango nuke, alde askotatik, zen gaur esate baterako, ba, jotzen ditugu partitura batzuk direla ba, korukoak, lau abotxetan, eta printzipioz, agian komeni da lau abotxekin jotzea, baina garaian ez zegoen dena idatzita orain bezala, hau jotzen du oboek, hau jotzen du flautak, bestea bibolinak eta hortik ez atera. Ez askatasuna dago alde hortatik, eta dauzkagun instrumentuekin jotzeko, hori garaian egiten zen. Eszenario batera igotzen garenok nahi duguna da komunikatu. Berdin zaite ere musikan, teatroan edo edozein gauza. Eta magia hori gertatzen den momentuan, ba, helburua lortuta dago. Eta berdin da noiz idatzi dan musika. Berdin da, horrek ez du aholik. Ez du inungo garrantzirik.